Kaixo, bideo honetan gure book trailerra aurkeztuko dizuegu. Jon eta Mirka komikiari buruz. Jon, gure protagonista, San Vicente, umezurtzen bizi da. Andereño, zorrotz bat dauka. Jon, lagunekin borroketan dabil. Eta andereñoak patiora bidali eta estradutarrak etorri ziren Joni kanpaitxo bat eskatzeko. Jon kanpaitxo hori hartu eta estradurtarrei eman zien. Gero haien nabera igo eta abenturak pasatzera joan ziren. Nabean zeundela irudi estralurtar batzuk ikusi zituzten. Orduan, basora jaitsi ziren eta indio batzuekin borrokan hasi ziren. Orduan, indioak katakumbetara jaitsi zieten irurei eta... Animatu zaitezte irakurtzera!